Egunon, alternatiben, herria, eguna, iritsi da, eta hemen gaude, Iruñeko erdigunean, sistema kapitalistari, alternatibak, eraikitzen. 2013an, Baionan egin zan, 2015an, Bilbon, eta aurten, hemen, Iruñean. Eta zera aurkituko dugu alternatiba herria egunean? Ba, proposamen haunitz, esperientzia asko eta proiektu asko ezagutzeko aukera. Eta hori guztia, giro ezin hobea. Goazen ba, buelta bat ematera. Debekatu aldaiteke, debekatzen digutela. Hasi da alternatiben herria, hemen gaude, gune zentralan, Bista Behian kokatua dagona, eta Amaia Zufiarekin gaude. Bueno, Amaia, egunon, aurkeztu duzue konpromisoen, zera, konpromisoen bilduma dokumentua, zer da hori? Bueno, ba, ikusten genuen ekainaren bitik aurrera lanean jarraitzeko tresna bat behar genuela, eta bueno, ba, konpromisoen bilduma xume bat osatu dugu, deitzen diogu kapitalismoari 13 zaska. Orduan, bueno, ba, kapitalismoak ezartzen dizkigun mugei aurre egiteko, ba, bai modu individualean, zein kolektiboan hartu daitezken konpromisoak dira, eta uste dugu, ba hori ez, ba, prozesuan jarraitzeko ba, modu bat dela, eta gaur egunean zehar, ibiliko gara konpromisoak biltzen, eta gero amaierako ekitaldian aurkeztuko ditugu emaitzak. Beste pentsatu beharra. Auzo ekonomia deitutako auzoan gaude, hemen geltokin kokatzen dena. Eta hemen beriziki pertsonak ardatz eta helburu dituzten alternatiba ekonomikoak bultzatzeko proiektuak biltzen dira. Zertaz hitz eginen da gaur hemen? Ekonomia feministaz, burujabetza ekonomikoaz, elikaduraz. Egunon? Egunon, bai. Sistema kapitalista gaur egun munduan jaun eta jabe. Alternatiba, posibilote da? Bai, ziur. Hemen daude tresnak mundua aldatzeko. Baina nora, non edo nora joaz, ez dakit. Hori ja ez dakigu, baina bueno, hemen enbeste liburuen artean topatu dituzu gako asko, ez? Adibidea, hau da, alternatiben herria da. Hemen dago adibidez, bueno, ba, Itzarkon, ba, telekomunikazio buru jabetza garatzeko eta eredu kapitalista horri, nolaiteko iraulketa bat egiteko, buelta oso bat egiteko eta ereduera bat demokratiko eta herritarra sortzeko aukera praktiko bat eta adibide bat Itzarkon bada telekomunikazio buru jabetza. Zergatik egiten dute parre txampon eta korpegie. San Francisco plazan Arragoa gunea kokatzen da. Hemen gure hizkuntza, hezkuntza eta kulturaren defentsan arituko dira egun osoan zehar. Hemen badugu mintxodromoa, ekak alternatiben herrien barruan antolatu duen mintxodromoa, eta momentu honetan ba, aldarrikatzen duguna da hizkuntza hegemoniko azgain badaudela bestelako hizkuntzak, atzonetan euskara, alternatiba ere hori badagola, eta bus, oberena dela hitz egitea eta euskara zaritzea. Hor dago ere hizkuntza atala, euskaraldiaren estanda, Esteila sindikatua eta hezkuntza, lurra, bai, hizkuntza ere bai, pues hori da gune honek aldarrikatzen duena oroan. Eta hau da Lapiparrika hiri baratza. Aldezarrean bizilagunek erdi-erdian eraikitako baratza. Bueno, zer egiten ari zarete hemen? Hemen txistorra, eguzki, hemen Josu Jauna egiten du eguzki tramankulu honekin. Ez, egiten du txistorra edo zein gauza egiten du honekin. Aizu, hainbeste teknologia eta hainbeste tramankuluekin batzutan ahazten zaigu nondik gatozen. Bueno, bai, ezkertzekoa da, ez, zelan egin duten hemen Piparrikan berreskuratzeko, baita ere espazio hau, eta produktibo izateko, eta lotzeko lurrarekin, eta jaten dugunarekin egunero, ez, eta horrelako gauza ja jaiotzen ari da auzo guztietan, Txantrean ere, ni Txantrako naiz eta, ez, jarriko da bat, Donibanen beste bat eta bueno, jendea, ez, likadurari importantzia eman, ez, eta bere likadura sortzen, landatzen, konpartitzen eta hori polita da. Eta gutxienez, gaurkoz O Plaza Aurren Errepublika izendatu dute. Hemen ditugu belaunaldi berriak euren mundu txikiaz hitz egiten. Zerta jolasten ari zarete?
gora. Eta, sartu dituzu asko? Bueno. Proposatu zure alternatiba zorde ezagun izate. Baratxorien plazan, badago ere, zer ikusi eta zer entzun. Hemen, demokraziaz, burujabetzaz eta parte hartzeaz hitz eginen da egun osoan zehar. Burujabetza, zergatik eta zertarako. Horiek dira erantzun nahi dituzten galderak. Ze autobusa duzuen zuek traperotan? Bai, oso autobus ederra da. Jende guztiari gustatzen zaio eta aldugunean ateratzen dugu paseatzera. Inditu ibilbide asko autobus honek, memoriaren autobusa izan zen, garai batean, eta prestatuta dago autobusa ikusten duzuen bezala. Bideo pantalla batzuekin, emanaldi, kultur emanaldiak egiteko, hemen umeek ikusten dutena da birziklaiaren inguruko bideo batzuk. Eta zein da autobus honen historia? Bigarren mundu gerran, gerra betean, egintzela, uste dut Amerikar armadaren azela, eta ondoren Koreako gerran ere ibilitakoa dela, eta gero peninsulara iritsi zen Amerikarren ez, uste dut, Zaragozako basera. Eta hortik iritsi zen traperoen eskuetara. Simbolo gisa oso polita da, ez? Gerrarako egindako autobus bat, trabankulu bat, pues guk kontrakorako esan dezagun, ez? Bakerako eta jendearen heziketarako eta bueno, horretarako erabiltzen dugu. Goiza, neketsua izan da eta zerbait jan eta edan beharrean gaude. Eta aukera paregabea dugu hemen, Garagardo artizaua eta Gazta gozo-gozoa. Goazen zerbait probatzera. Azken aldi honetan, Garagardo pila egiten dira Euskal Herrian. Moda dago Garagardoa egitea? Bai, egiz esan, guk dekogu elkarte bat deitzen dana Ege, dala Euskal Garagardo elkartea, eta neikotxu gauz, ez dakit exaktamente zenbaki dan, baina neikotxu gauz egiz esan. Eta da gauze bat, normalien zuhazten zarana etxien, eroste duzu kit bat, azteko zeu, zeure zerbezatxu egiten, da hori do handitzen, da azkan batien, elduten zara, egiten hori Garagardo esaltzeko. Eta erreza, la lekutxo bat egitea Garagardoen munduan? Egize da, azkan batien zu juten bazeran zure herriko tabernatara euneko 80-en, espadan gehi zauten, normalien egoten dana tiradorien edo kaineroan izeten da Garagardo industrial bat, enpresa oso handi bat, potentie, eta azkan batien horrek itzen dagoena bebai, enpresa horrek presizo aldetik kompetentzi oso gogorra itzen dago. Guk itzen dugune da, guk itzen dugu gure produktu aldanik eta hobien, naturalen, artisauen, eta guk kalidade aldetik dekogu apustu hori, eta egizea bebai, zu handitzen zoazen eginen, presizo aldetik zozer kompetidu zeinkela. Txosna aldetik adibidez guri bai eskatzen dozkuen eikotxu, ze ikusten da bedala Garagardo bat bertoko jentiek itzen dagoena, berton geratzen dela diru hori, da ganera gozo dau, eta saltzen da, eta irabazize bardin badau, zorduen, bai badauela, azkanin Euskal Herriko jentie gari ez neiko geuriek, eta ikusten badugun gure zozer, hona dana, eta aldana apurtxu bete apoieu, hor nik uste dut bastante apoio dauela sozidadien atletik, eta leku txubet egin dugu. Cada una de nosotras, todas, conjuntamente, tomar una decisión de lo que queremos hacer. Este es el secreto del cambio. Burujabetzen errezeta bakarra. Mirad a vuestro lado. Hemen gaude. Gaurko itxordua amaitu da. Alternatiben herria beste eredu sozial eta ekonomiko bat eraikitzeko bidean mugarri berri bat da. Bidean gaude. Alternatibak martxan daude eta beste mundu bat posiblea da denon artean norabide honetan urratsak ematen baditugu.